Argia artifiziala kontrolatzeko teknikak unibertsalak dira. Barrualdeak argi zornitzeko ezagutza tekniko horietan oinarritzen gara. Gero, daukagun denboraren eta irudimenaren arabera, modu batera edo bestera antolatuko dugu argiztapena. Kapitulu honetan aipatutako teknika horiek aztertuko ditugu urratsez urrats. Lantegia atalean argiztapen plangintza bat nola egin ikasiko dugu. gizakion ikusmena oso da sentikorra eta jakintxua. Esate baterako, argi gutxiko toki batean gaudelarik, gure burmuina gai da bertan dauden gauzen berezitasunak antzemateko. Haien kolorea, azalera eta horrelakoak. Badakigu ala ere, toki horretan garatuko den estena bat argiztatzeko ezin ez ditugula datu horiek erabili. Beraz, zuzenena da, eszena bideokameraz enkuadratzea eta emaitza ongi kalibratutako monitore batean ikustea. Horrela, jakingo dugu, zehatz mehatz, argiak eta argiztatutako objektuak nolako itxura hartzen duten, eta datu horien arabera, argia nola zuzendu eta hobetu. dekoratuak hainbat helburu betetzeko argistatzen dira. Ezenako elementuei erliebea erantzteko, espazioak bereizteko, xeetasunak antzemateko, errepresentazioak eskatzen duen giroa eratzeko, eta jakina, interesatzen zaizkigun motiboak nabarmentzeko. Honezkero, ohartuko zineten, argiak kontrolatzea bideokamera zuzen erabiltzea bezain garrantzitsua dela. Jarraian ikusiko ditugun teknikak, unibertsalak dira. Edo zein egoerari aurre egiteko aukera emango digute, eta argiztatze tresna arruntekin aplika daitezke. Dekoratuan nagusi den argia da argi nagusia. Argi iturri indartsuena da eta lehen bizikoz jartzen dena. Bideokameraren ardatzetik berrogei, berrogei eta amar bat gradura kokatzen da eta ura baino altuxiago. Dekoratuko elementuen formak, kokapena eta azalerak nabarmentzen ditu. Argi nagusiaren altuerak garrantzia handia dauka pertsonen plano itxiak egin behar baditugu oso goian baldin badago, ez dizkiegu begiak ikusiko, bi orban beltz baizik, eta itzalek haien itxura deformatu egingo dute. Beheregi badago berriz, emaitza beldurgarria izango da, bekainak, masailak eta kokotxa, nabarmen egia gertuko baitzaizkie. Oroar, argi nagusia, pertsonaiaren begiradaren ardatzetik gora berrogei berrogeita bost gradura kokatu hoi da argi nagusia, zabairi gabeko dekoratu batean, eguzkiaren argiak egingo lukeena egin dezan kokatu hoi da. Horregatik, iruditzen zaizkigu naturalak, pertsonari goitik behera zeharka datozkion argi izpiak. Argi betegarria, argi nagusiak sortzen dituen itzalak argitzeko erabiltzen da gune ilunen eta argien arteko kontrastea txikitzeko. Itzalak argitzeko adina indar izan behar du, baina ez du, ez, erabat ezabatu, ez, beste itzal batzuk sortu behar. Horregatik, argi betegarriak leuna eta barreiatua izan behar du, eta ez du argi nagusiak eskatu digun diafragma irekiduran inolako eraginik izan behar. Argi betegarria bideokameraren beste aldean kokatzen da, argi nagusia baino basuago. Bi eratara antolatzen da nagusiki argi betegarria. Edo gainazal islatzaileak erabiliz, argi nagusia errebotatzeko eta itzalguneak argitzeko, edo fokuak erabiliz, dela argi leuneko fokuak dela argia lehuntzeko gai barriatzaile batez estalitako argigorreko fokuak. Atzeko argia pertsonaiak nabarmentzeko, ondotik aldentzeko eta volumena emateko erabiltzen da. Atzeko argiari esker sakonera sentsazioa hunditzea lortzen da aldentzeko argia ere, deitzen zaio atzeko argiari. Gehienetan, atzeko argia egiteko, argi izpi sorta aldakorreko foku bat erabiltzen da. Foku hori kokatzeko onako urratxauek ematen dira. Lehenengo, argi nagusia eta betegarria itzali egiten dira. Ondoren, fokua pertsonaiaren atzealdean albo batean kokatzen da, argi nagusiari begira eta pertsonaiaren buruarekin berrogeita mar graduko angelua eratzeko moduko altueran. Fokua, basu egiko katzen badugu, bideokameraren objektiboan izlatuko da haren argia. Altu egiko katzen badugu berriz, pertsonaiaren buru gaina eta sorbalda gainak gehiegi argituak agertuko dira. izenak adierazten duen bezala, ondoko argia, ondoa argiztatzeko erabiltzen dena da. Batzuetan gertatzen da, ondoaren kolorea eta pertsonaiena antzeko koloreak direla, bilak argiak edo biak ilunak, eta ematen duten irudia arraroa egiten zaigu. Alako kasuetan, ondoa eta pertsonaiak bakoitza bere aldetik argiztatzea komeni da. Hau da, Dekoratua argi nagusiarekin eta betegarriarekin argistatuko dugu. Gero, atzeko argia kokatuko dugu eta beste argi iturri batez dekoratuaren ondoa argistatuko dugu. Ondoko argia egiteko, argi leuneko foku bat erabiliko dugu, argi nagusiaren alde berean kokatuta eta ondoari zuzenduta. Horrela, pertsonaiek eta dekoratuko elementuek sorditzakeen itzalak leuntzeaz gain, sakonera sentsazioa onditzea lortuko dugu. Ondoko argia pertsonaiaren atzean ezkuta daiteke, baita ondoaren atzean ere, azken hori zehargarria denean. Erabiliko dugun modua, edo zein delarik ere, ez dugu inoiz gehiegi argiztatu behar ondoa. Zeren eta ala eginezkero, eszenarako egindugun argistatze orokorra dezorekatuko bailitza iguke.